Kaixo, ikusiko dugu beste atal berri bat, XSLT-ren barruan, sort egin izan zen aurrekoa, eta orain ikusiko duguna da momentu batian beste atal berri bat, izango litzatekeena IFA, bai? If ekspresioak, badakizue, diala baldin ekspresioak, horiek dia azkenian zerbait betetzen dan edo ez dan betetzen konprobatzen duten sententziak, bai? Orduan, juten balen bagea W3 Schoolseko if atal honetara, daukago mintza adibide bat, eta bideo pixka bat liosoa da. Agertzen dalako, oso adibidea simplea da, azkenian lehen egiten genuen zen, aukeratzen genitun katalogoko CD guztiak, eta ateratzen genitun bere bi zutabeziala tituloa eta artista. Zer gertatzen da? Hemen egin daitekeela agertuarazi edo ez zerbait baldintza baten arabera. Eta hemen agertzen da adibide hau eta pixka bat araro egiten da, ze gaina jartzen du price eta gero and GT greater than 10, hau da, 10 baino handiagoa danean prezia. Baina espresio hau ez da gero erabiliko hurrengoan ikusiko dugunean. Ikustu baldin bazue, hobe da klikatzea eta ikuste hemen try yourself honetan eta adibidea ondo ulertzea. Hemen ikustu baldin badezue, daukagu nola iristen den for each horretara, juten gea eta katalogo CD guztiak hartzen ditugu, eta testeatzen dugu, ea, prezioa dan 10 baino handiagoa. Espresio hau askoz ere simpleagoa da, bale? Eta askoz ere hobeto ulertu dezakegu. Hauek dira eragileak, badaude eragile askoz gehiago, ikusten baldin badezue, badaude web orrialde batzuk, ni jarriet adibidez, googleatuet, bale? I googled it, jarri dut, test ekspresioak XSLT-rentzako, bale? Eta ikusten duzu, hemen dauzkazue adibidez, zerrenda luze bat daukazue, egin daitekeen gauzekin, baina hauek dia tipikonak eta gaina batzuk, kalkulo horretetik nahiko ezagunek egiten zezkigu. Equal hauren berdina da, not equal jarri behar da arridura ikur bat berdinen onduan, bai? Greater than or equal, ikusten da non jarri behar dan handiago do berdin baldin bada. Ikusten duzu, pixka bat, ez dela hain komplikatua, bai? Baina, ikusi behar deguna da, hauek pixkanaka ikusten edo ikasten jun behar gea, behar ahal izan, zaita ondo teatzen, baina behar degun einen, bale? Orduan, juten baldin bagea honetara, ikusten deguna da, price txen jartzen dula, hau aldatzen baldin badegu, agertuko zezkigu, 5 baina handiagoak dian guztiak, bai? Hemen genuzkan 10-rekoak, 5 oain dia 10 baino txikiagoak ere bai. Eta ikusten dugu batzuk daudela 7 o 8 baino txikiagoak dianak, jartzen baldin badegu hementxe 8, horiek agertuko dira, bai? Baina usteet, handiago berdin eta handiago daitezkela, baino enago ziur txikiagorekin funtzionatzen duen. Probatuko dugu. Parsing error. Ikusten duzu, adibidez, hemen ikusi dugun honetan, hemen zeudela aukera batzuk, eta handiago berdin doi bai, baina gero less than behar dela. Orduan, ingo duguna da, kopia txiki bat honena, ongo gea honea, begiratzen dugu, eta jartzen dugu hemen, horren ordez, beste hau. Less than, bale? Probatuko dugu, honek egiten digun, eta ikusten dianak 8 baino txikiagoak, bakarrikan. Orduan, espresio hauek pixkanaka jun behar gea ikasten edo, erabiliko ditugu edo txuleta batekin, ez ditugu gauzak zertan beti jakin buruz, baina behintzat jakin aldielakin konparaketak eta horren arabera elementu batzuk agertu edo ez. If, test, berdin eta gero espresio bat ebaluatu dezakena. Espresio hau betetzen baldin badu, hau egingo da, ez baldin badu betetzen, ez da egingo. Horretikan, zergatikan, ifaren barruan dagolako hau guztia. Hemen dago ifaren bukaera, hemen dago ifaren hasiera. Hau guztia betetzen da, ifa betetzen baldin bada. Bale? Orduan, hurrengo atalera arte, eta listo, espero eta hau argi gelditzea. Ados? Gero arte.